1976 esandako moduen guraso talde bat batu zen, uztailean, baina ikastola martxan jarri zuten 1977 urtarrilean. Bi seme-alaba ekartzen ditute Eguzkibegi ikastolara, 3 eta 6 urtekoak. Eta datorren urtean 3. semea ekarriko dugu ere bai hona. Ikastolan argi daukate zeintzuk diren euren helburu eta balio nagusiak. Nik uste badagoela hor ari bat, dana batzean deuena, eta ari da, euskara euskal kultura, ardatza hori bete izan da. Gure kulturaren transmisio horretan ikastolen elkarteak eki proiektu erabiltzen du, material propio ere baduena, konpetentzietan oinarritutako metodologia dugu eki. Ikasleak DBH4 urteak egin ostean, bizitzako edozein egoerari aurre egiteko kompetentzia lortu behar da bez. Bai esparru sozialean eta bai esparru pertsonalean. Ikusi izan dugulako ikastola oso euskalduna dela, andereño, maisuak guztiak oso involukratuta euskararekin. Familian bezala sentitu izan dira hasieratik, pioa maite dituztelako beraien andereño eta maisuak. Zer ote da hori? Nik uste dut, komunitate osoaren parte hartzean ere, badagoela oinarrituta gure egiteko modu hau. Gurasoek izan dugun harremana ere oso ohiztua da, edo zer gauzarekin emailak bidaltzen dizkigute, argazkiak egunean zer egin dituzten gauzak erakutsiz. Dana prestatuta da umien inguruan, eta helburu umiek da. Nik uste eurei gustatzen zaiela eraikuntza, tokia, parajea, maisuak, klaseak nola ematen dituzten, zenbat jolasten duten, zenbat abesten duten. Hortua ere, badute. Konposta salduko dizuegu. Jantokizuko elikagaiak hartzen dugu eta konposta da eramaten dugu, hemen ikusten dugunez. Gero elikagai hori konposta bihurtzen da, hemen ikusten dugunez. Konpostako irudia eta gero hartzen dugu hortuerako. Eguzkibegi ikastolako hortuan gaude. Hortuan, barrunak, hilarrak, patatak, marrubiak eta abar landatu ditugu. Kanpo espazioari garrantzi handia ematen diote. Kanpoko espazioari garrantzi handia ematen diogu, barruko espazioak bezain besteko potentzialtasuna duelako umearen garapen osasuntzurako. Aukera handiagoak ematen dituelako errealitatearekin harreman aberatsago bat izateko. Umea mugimenduaren bitartez bere barne irudia eraikitzen du eta inguruko errealitatearekin harremanduz mundua ezagutzen du. Eta talde bakoitzak.
Lehen hezkuntzan, gorputza hezkuntzaren klasean txoko ezberdinak antolatzen dira, material ezberdinekin, bakoitzan gaitasun jakin batzuk garatzeko. Abelize motrizak, noski, eta gero irudimena, sormena eta erantzu motriz anitzak, ez bakarrik gu bideratutakoak. Artelanak egiten etorkizuneko artistak. Bioaniztasuna birziklatzen gaude. Teknologia berriek pisu handia dute. Lantaldean aurrera egitearen garrantzia nabarmendu dute. Baina horietatik 10 urte batzuk daramatzagu kooperatiboekin lan egiten. Abantail asko ditu, laguntza eskatu alduzu edo laguntza eman alduzu. Beste iritziak onartu egin behar dira eta harremanak sendotu egiten dira. Hizkuntza ezberdinetan trebatzea lehentasuna da. Third level, the pupils start doing all the work in English, in social sciences. Ematen da aukera horretzat, izateko anistak. Ez bakarrik euskaraz, gaztelaniaz, frantsesez eta inglesez be bai. So what is that? What's the problem? What is the aim of the campaign? Impresionatuta nau horren mailarekin. So, Iniz informas. Gu Eguzkibel ikastolako DBH batako ikasleak gara eta teknologia klasean egiten ari garen txorikutza hau amilotz urdinantzat da. Pepetoko zuhaitz batean eskegiko dugu eta espero dugu amilotz urdina etortzea. Atrakzio parkerako atrakzio bat egitea erabaki dugu. Ibili gara ebaluaketa honetan robotika lantzen. Garbigailu bat eraikitzea egokitu zaigu. Adierazpide nagusia jolasa dela eta hor oinarritzen da gure metodologia. Espazioaren erabileraren inguruko hausnarketa sakona egin zuen ikastolak. Nola banatu espazioa? Txikiak eta nagusiak denak elkarrekin egoteak dituen abantailak ikusita, ondorio batera heldu ziren. Espazioaren antolaketa berri honetan ezaugarri oso garrantzitsu bat da adin aniztasuna.
Badira ikastolan adin aniztasuna bermatzen duten espazioak, hoietan 3, 4 eta 5 urteko umeak batzen dira. Honek txikienganako babesa handitzea dakar eta bestetik ere txikiek imitazioz nagusien esperientziatik ikastea. Adin aniztasun horrek ikastolaren komunitate izaera edo indartzen du. Sukalderakoaz orain. Ikastolan bertan eta maitasunez sukaldatzen dugu. Jantokia jateko ez ezik, harremana garatzeko ere balio du. Bere funtzioa elkarrizketekin, kolorekin, zaporekin eta abarrekin lotuta dago.